Odosan, buruz buruko partida, hasia da lehenbiziko sakea Iturriagari, egokitu zaio, baina tantoa Zabalak egin du, dejada batera iritsi eta Ormabiko dotorea. Bigarren tantoa jokoan, arazoren bat izan dugu, hemengo seinalea zuei helarazteko garaian, hemendik aurrera. Eragozpenik ez dugun, benetako tantoa jokatzen ari ditu, Josean. Ba, bat agintzen, saki esker. Eta dena gozatzen, hor Zabala ematen nahi, baina biten zehatzen, oain arte, defensan da. Iturriaga lan hona egiten. Oso lan hona egiten. Hor, oain botela estaren, ze pelotara mandu. Ikaragarri zaila, Ormabikoa motz-motzean, eta ez... Bi eta us, badoa. Sakea, Erki. Baina nola, tera, Iturriagak. Oso zaila zen. Horein, Sotamanoz. Sotamanoz Zabala ere, Sotamanoz Diego ere, Sotamanoz Zabala ere. Lau Sotamanoz egidan eta gero bolea. Horreztu arrotu. Eman dio galanta. Eta hoi, ez zailedek. Baina hemen kontu neukio erdik, mutilonek Iturriaga hemen biziala. Hemen gertuko da eta hemen biziala eta... Mutil gaztekin, mutikokin peota eskolako, zera, eta urduan, bakik, hemen zehan diezak, eh? Baina? Ema ikusten dek. Aipagarria duk. Ondo ikusitako eta maitea la. Aipagarria duk, laurun lagun baino gehiago. Haide, galantak ematen, dena gozatzen gaur, eh? Atzera Zabalak. Bolea Iturriaga, barrura egindu pilotak. Atzera Zabalak, agintzen ari da. Ea orain. Eskuin ez atzera, eraman Iturriagak. Deja da, ez osona, Iturriagaren aurrea! Horrengoa boleaz joz. Zabalera nahita, aurreratu eta Sotamanoz jaso, bihurritu gainera. Erdi, gozatu eta urruti jarri. Ea orain. Urrunera, huere. Boleaz, eutxi Zabala. Ezker zeharra. Zabala boleaz. Ikusten dugu zondo daula, Iturriaga. Pero eta guztie gozatzen dik, eta goi notan bikain Zabala behare, eh? Bai, handi genan ziok. Hor eskubikin, eskubi horrekin. Atzera Iturriagak, eraman Zabalak. Eta hor bebeti. Gaizto. Ez tek, iritsiko. Eta ez daik. Retegi eta Galartzaren arteko finala. Retegi, kogeita bi Galartzak. Sei eta iru, sake luzea baina erdi-erdirokkoa, boleaz eraman Iturriagak, ezkerkada luzea Zabalak. Dejada, eta ezin. Ezkerpa eta asko gin. Eraman ordea Iturriagak. Desa gainatzera Zabalak, bikain, ongi Diego. Labur geratu zaio. Gaizto jarri, gala, eh? Oso gaizto, jaso. Ezker zeharra moz-mozean eta tanto. Luso luze. Kolpea tira indio, gero atzera begiratu du, ez da oso komentzituta geratu. Jo beharreko haute zen. Azkenean beretzatik irabazizela. Da final laurdenetan Pello Etxeberria izango da aurkaria, Elezkano izango du. Altengo txapelketako ez usteik ondina bintzat, eh? Horain arte, bai. Horain arte. Demizia aurrekan poraketa. Eta bolea onna jogu. Iturriagaren sakea. Osongi eutxi dio. Eta horri ere, mangainera. Oie, pelota txarra, zinei nolatea hon, eh?
nahi eta botez jokarazi. Atzera, zinpasa. Arrotu gabe. Deja garbi, garbi. Bolea, Iturriagaren aukera ongi atzeratu. Gainean da. Eta hor, botila horaren aukian ez, baina... Gora, gora. Horrein ez dio kaso. Gortutzea, torri zaio, baina, la egon domondatu ez. Eraman, atzera zabala, kongi luzatua. Arki, Iturriaga. Ezkerrez. Gozatu gabe. Atzera egin behar Iturriagak. Eutsi. Ez du piloteo asko luzatu nahi atzelariak. Beldurria begiten du aurrera airearen bila. Hau ere tanto gogorra doa. Iturriaga. Ezker sotamanoa. Zabalak ere bai. Ongi. Gantxoa. Barruan eta leku txarren. Eta biharren maila hontan. Eta nik uste elorrik buruz buru arriskutsu, eh? Garek aireko joko eta bukatu eta ondo ikizki. Aurreko sakearen antzekoa, eraman ezkerrez jarri da kantxa erdian. Eta mano zeutxi Diego. Eman dio galanta, esagain. Hormabikoa, oso nahi izan da, gara izabiatu da. Unen ezen beste, alkarren gainean jokatzei oso, aireko joku indata baki. Baina honek oso gutxi ikusten dut. Baina honetan eta besteak baino luzeagoa duk eta... Eta horri etekin ateratzeko. Garai batetik asko aldatuta dago. Garai batean jo eta gero deja da. Hori zezen. Jo eta deja da. Aurrea junda jo, gelditxu, pelota bromato beste, baina gaurko unen. Horain asko aurreratu da jokoa. Azte deja da egin duen. Txola zigo txapelkitaren bat. Ez hotelitzkiteke antolatu behar. Beti ala izandek. Eta ikusi du, lehen guazte bukaren, pelotari ze presiokin. Eta ze aldatzean, pelotariat lasai ikusi ze irudi imateun, nerbiokin da lotuta daunen, lehen guazte bukaren ikusizkiu. Irribarria beha, luzaroan, Artola lehen biziko zatian. Artolare, alde harra zeo, Artolare lotuta ikusi. Ela favorito zen partioa zerretire bai, eta Diego ba irabazen nahi badu ba gauzako zen demerko jula. Ongi dander. Tian, Altuna eta Irribarria. Eta gero Mendizabal eta Tolosa, ez dakigu Martijarekin nork jokatuko duen. Jaialdi ikaragarria, Josean. Ba, handi, handi. Eta sarrera salmenta ere dezente aurrera doala ikusi dugu, eta giro harra izango da ostiralean. Usteko, zera, zera, profesioetan buruz buruz, baina jokatu. Irribarriak eta bin txapeldun izan dituk, eta jokin joain dek, txapeldun. Atzein behar. Eta ezin sakea. Azki ezpitik. Frontixen gaizki, bai, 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 koskare maio du horrele. Nola moldatuan, ala esortzea, botelaztaren, Iturriaga sotamanoz. Zabalak atzera egindu. Bolea, barruan, eta tanto. Ez daki okenik. Ez erregotzi behartzei honik. Herri usarrari. Eraman Iturriagak. Atzera Zabala gurutzatu. Ongi, goi-goi kolosa jota. Seira. Eta orain agintzen hasteko aukera. Ez du gozatu. Sotamanoz. Gora Zabala. Gaizto. Osongi. Osongi erantzun dio. Iturriaga. Eutsi horri ere, Zabala. Erki. Egun uzko txapela bat behartzula, biharren maila hontan.
eta nik uste elordik buruz buru arriskutsu, garek aurreko sakearen antzekoa, eraman ezkerrez jarri da kantxa erdian. Sota mano zeutxi Diego. Iman dio galanta, isain. Hormabikoa! Alko unen ezen beste, alkarren gainea jokatzei oso, aireko joku indata bakit. Baina honek oso gutxi ikusten dut. Baina honetan eta besteak baino luzeagoa du eta eta horri etekin ateratzeko. Garai batetik asko aldatuta dago. Garai batean jo eta gero deja da. Bai, hoyen hori jo eta deja da. Aurrea funda jo al gelditu, pelota bato beste baino gaurko unen. Orain asko aurreratu da jokoa. Solo sigo chapelgitaren bat. Ez hotelitzkitak antolatu behar. Beti ala izan dek. Eta, baina buruz da ikusi du, lehen guazte bukaren, pelotari ze presiokin. Eta ze aldatzean, pelotariat lasai ikusi ze irudi imateun, nerbiokin da lotuta daunen, lehen guazte bukaren ikusizkiu. Irribarria beha, luzaroan, eta lehenbiziko zatian. Artolare, alde arraz, artolare lotuta ikusi. Baitu zen partia zerretire baita, Diego ba irabazen egin badu ba gauzako zen demerko jula. Kusian, Altuna eta Irribarria. Eta gero Mendizabal eta Tolosa, ez dakigu Martijarekin nork jokatuko duen. Jaialdi ikaragarria, Josean. Ba, handi, handi. Eta sarrera salmenta ere dezente aurrera doala ikusi dugu, eta giro harra izango da ostiralean. Usteko, profesioetan buruz buruzti, baina jokatu. Irribarriak eta bi txapeldun izan dituk, eta jokin nugain dek, txapel. Atzein behar. Eta ezin garen sakea. Ziespitik. Bai, koskaren maio du horre. Nola moldatuan, Hala, eso, zea, botela esterren, Iturriaga sotamanoz. Zabalak atzera egindu. Bolea, barruan, eta tanto. Egotz daki okenik. Erregotzi behartzei honik. Errio xarrari. Eraman Iturriagak. Atzera Zabala gurutzatu. Ongi, goi-goi kolosa jota. Seira. Eta orain agintzen hasteko aukera. Ez du gozatu. Sotamanoz. Gora zau. Kaizto. Osongi, osongi erantzun dio. Iturriaga. Eutsi horri ere, Zabala. Erki. Gaizki gunde, baina nola moldatu araidek. Pelota zailek eramaten, Teknikoki gauza harrigarri ezak. Hau errezago, baina. Lauta erdien bote. Oso luze, erdikoa. Goleaz erantzun. Hormabiak, ordu aukera. Ez gozatu. Horain berriz. Ibili egin behar. Gantxo dozorea Zabala. Zeitan, bukatzeko. Gau. Eraman Iturriaga. Jokoan dejada azkarra. Zabalaren azken sakea. Oso luze. Kampoa. Eta hortxe bukatu da partida. Hogeita bi eta hamar. Gehiago izan da Zabala. Apuziren. Zabala.